tren geltokia eta alboan telleria zahar bat muruetan. Zer ikusten dut? Inguruko langileriaren historia. Pasadan, treneko leiotik ikusita deskubritu zuen Josebak txoko hau. Galdezka, ailegatu nintzen, eta ailegatu nintzen goiz baten izango ziren goizeko 9 edo, eta dana belainoa, eta eguzkia ateratzen ari zela orduan, eta eman zidan impresioa zen, nengoela hori, ez dakit Indonesia edo Laos, edo lako paraje exotiko baten, ez Euskal Herrian eta ez Urdaibain. Sarma berezia, isiltasuna ikaragarria, argi bat oso magikoa. Eta horregatik ekarri gaitu bertara. Diseinatzaile grafikoa da lanbidez, baina argazkilariaren begiekin begiratzen du. Isiltasuna eta bakardadea behar omen ditu argazkiak ateratzeko. Eta kamerarekin, zerua eta lainoak harrapatzea gustatzen zaio. Danaz da naturala eta danaz da zoragarria. Inguru hau oso ederra da, baina baita ere pizka bat mugitzen baldin bazara bere barnean, ikusten duzu, bai mendialdea eta bai ibaia edo itsasoaldea oso kutsatuta daudela. Bertidoa dauz, gure denon kakak, baina badaude ere bertido industrialak, eta hori oso zaila da kontrolatea. Ez da bakarrik itxusi gelditzen delako, esan nahi dut, natura ez da gauza bat betirako biziko dena. Ez baduzu zaintzen, niretzako ederra da, apurtua estetika hori gustatzen dut, nolabait dekrepito edo nolabait erortzen ari dena eta zelan naturak iresten dauen nolabait. Baina beste alde batetik, triste iruditzen dira, baserri bakoitzan niretzako da gure herriaren historia zati bat. Eta erortzen denean, ari zara ikusten zelan desagertzen ari da. Gauza bat da baserria, baina gero bere egur zati bakoitzak eta harri zati bakoitzak eta bedar zati bakoitzak eta horien arteko kombinazioak badaude milioiak. Min utzikeria, jendearen utzikeria, ze denok dakigu. Egunen baten hau danak utzatzen baldin bada eta arrainik ez badagongo, eta txoririk ez badagongo, eta baserririk ez badagongo, bai? Hau desagertzen baldin bada, izorratzen baldin badugu, zin izango da replika bat egin. Espekulazioa hitz egiten du Josebak, eta biosferaren erreserba babesteko legedia ez dela betetzen. Etorkizun politik ez dio ikusten. Turismo ondo dago. Turismoa beharra asko da, gainera turismoa mota asko daude. Baina nik aurre ikusten dut hemen gertatuko dela eta nahiko nuke erratuta egotea. Baina bideak irekiko direla turismora, oraindik ez dago turismo askorik, baina turismo basatira eta zabalduko dela. Musikan biosferaren erreserbari kea dario eguneko 24 orduetan. Ke guapo. Eta ez bakarrik hori, dago zarata, dago vibrazioa ezin da igerri bideo baten, baina hemen inguruan baserri inguratuta daukagu olako zigarro batzuk, erretak, baina erraldoiak, ez? Zuk ere kea botatzen duzu dena, Bai. Eta alde hortatik ere kontraesana da, baina ni nolabait nire gorputzari egiten dio kalte. Debekatzen digute marihuana eta hori ez digute debekatzen.